Bueno, hemen hiru ariketa ezberdinak ditugu, flash motako analogiko digital bihurgailu batzuekin. Lehen da egin beharko duguna da ulertu flash bihurgailu honek nola funtzionatzen duen. Seinale analogiko bat hemen eman da, VH, hemen ematen digu irtera digital bat. Erabiltzen du hemen tensio zatitzaile bat, zatitzeko zati edo tarte analogiko hori maila pila batean, konparadoreak erabiltzen ditu konparatzeko maila guzti horiek sartzen zaigun seinale analogikoarekin, eta bat kopuruaren arabera, zeren VH baldin badago hauek baino handiagoa, pues hau izan dira bat, hauek izan dira 0, eta hoien arabera zirkuito digital honek ematen digu irteera digitala. Hasi gaitezen, ia. Hemen, 8 biteko, ez 8 voltioko erresistentzia tensioa duen 3 biteko flash motatako batek, sartzen zaio VH 3,3 voltio. Zein da bere irtera? Hau da, oinarrizko. Hasi gaitezen, galderarekin. Ia, 3 biteko flash bihurgailu batekin. Beraz, hause bera izango zen. Eta ematen digute VH 3,3 voltio, 3,3 voltio, eta gure flash bihurgailua dago konparatzen tensio zatitzaile honek egiten duena. Ia, 3 bit baldin badaude, bagabiltza VRF kasu honetan direla 8 voltio horiek zatitzen 8 erresistentzietan 8, ja, marraztu eritut denak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Banatzen direla horrelaxe. 8 R, baina hemen 1,5 R, hemen 0,5 R, eta bestinekoak hemen. R, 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 komerzialki eskema jarraitzen dute. R eta R. Eta hemen ditugu tarte guzti hauek, tarte analogiko hau zatituta tarte guzti hauetan, eta hauek konparatzen dira, hemen izartzen zaigun VH maila honekin. Konparatzen dira tarte guzti hauetan. Vale. Zer esaten digu, orain VH dela 3,3. Eta jakin beharko dugu zenbat bat izan behar ditugu konparadore guzti hauetan, hauen arabera, orduan zer egin behar du tensio guzti hauek kalkulatu. Begira, lehen da bizi kalkulatu behar dut hemen intensitatea. Tensio zatitzaile honen intensitatea kalkulatu behar dut, eta gero tensioak hemen. Ia, zeren hau daude konektatuta konparadoreta, impedantzia infinita daukate, beraz hemen tensio zatitzaile bat daukat, hauen eraginik gabe. Intensitatea, tensio zatitzailean da, referentzia hori zati 8 R. Eta hau geratzen da bat zati R. Honek zesan nahi du? Pues erresistenzia bakoitzan voltio bat erotzen zaigula. Intensitate hori bider R bat ateratzen zaigu, beraz, erresistenzia bakoitzan voltio bat hemen, beraz hemen 0,5 R horretan, hemen 0,5 voltio izan behar ditugu, hemen 1,5, zeren daukagu R gehi 0,5 R, 1,5 R, eta horrelaxe, errax kalkulatu behar ditugu maila guzti hauek tensio zatitzaile honetan. 3,5, 4,5 R, 5,5 R, eta 6,5 voltio, barkatu, R, bai, voltio, eta 1,5 zertzen dira hemen. Hau dira tarteak. Eta esaten digute, VH dela 3,3. Eta konparadoreak daude tensio guzti hauek konparatzen honekin. Beraz, honekin konparatuta eman behar digute bat, honekin konparatuta eman behar digute bat, hau altuago delako, honekin konparatuta bat, baina ja 3,5 hau baino altuago da. Beraz, konparadorenek 0 eman behar digu, eta hauek ere bai. Beraz, seinale digital hau izan behar dugu. Hemen, zero guzti hauetan, eta bihurgailu honek bihurtu behar digu. Honek, hau, balio digitalean, normalean egiten duena da, zenbatu bat kopurua konparadore guzti hauen irteera. Ia konfirmatu dezago. 0,00, lau 0 eta 3 bat, hau izango genuke, eta zirkuitu digital honek bihurtzen digu hori 0 bat bat seinale digitalean. Beraz, ariketa honetan, hau emango ziku. Guazen bigarrenarekin. Ia, 8 biteko flash motatako bihurgailu batek, 8 biteko horrek esan nahi du zatitzen dugula 256 erresistentziakin. Kalkulatu erresistentzia bakoitzaren balioa, konsumoa miliamper bat izateko erreferentzia 10 voltio izan da. Bale, ia, aztertu ezagun, B atalean. B atalean zer daukagun? 8 biteko flash bihurgailu bat. Horrek esan nahi du erreferentzia 10 voltio direla, zatitzen da 256 erresistentziekin. Egoera bizan berrego. 256 erresistentziekin. Hemen 8 R genituen, hemen 256 erresistentzia. Lehen da bizikoa 0,5 izango da, baina azkenekoa 1,5koa. Beraz, egoera hau izan berrego. Eta hemen intensitatea nahi badegu miliamper bat izatekoa, ze erresistentzia behar ditugu, kalkulatu dezagun. Intensitate hau, 10 minus 3 intensitate hori da,
10 tensio hori zati erresistentzia guzti hauen batura, beraz, hemendik kalkulatu dezakegu R, eta ateratzen zaigu, 380, zemazan, 6, uste dut, 6 ohmio. Listo, kalkulatuta. Behatala eginda. Guazen orain zehatalera. Ia, 8 biteko flash bihurgailu bat, beraz, horrelaxeko bat, bi resistenzien arteko konexioa apurtu zaigu. 75 eta 76. Apurtu zaigu. Beraz, egoera zein izango zen. Ia, uste eta montezak dela, horrelaxe. Ja, aztertu ezagun lehen da bizik galdera hori. Zehatalean, daukagu. Ze tensio daukagu, referentzia, ia. 8 biteko flash bihurgailu bat, eta referentzia 5 voltikoa. Vale. Orduen egoera da hauxe. Izan behar duen 5 voltiko referentzia. Hemen izango genituzke 8 bitekin 256 resistentzia, baina 75 apurtu zaigu. Beraz izan behar dugu, azpitik 75 resistentzia, eta gainetik 256-ken 175. Beraz, goian, hemen, 181,5, lehen da bizikoa 1,5 balio du, hemen apurtu behar zaigu, eta azpitik izan behar ditugu 75 erresistentzia, esaten digutenez, baina azpikoak 0,5 balio duenez, 74,5 R izan behar ditugu hemen. 5 R. Beraz, egoera izan behar dugu. Eta konparadorea dago konparatzen, zatitzaile guzti hauetan daukagun tensio maila ezberdinetan. Ta, 75 hemen, eta hemen bestenekoak. Gauza da, tensio zatitzaile honetan, hau apurtuta baldin badaukagu, tensio zatitzaile honek ez du funtzionatzen. Hemen guzti hauetan, goiko 181 erresistentzia horietan, hemen 5 voltio ditugu. Orain ez gabiltza zatitzen tarte hau. Eta hemen intensitaterik ez daukagunez, 75 erresistentzia hauek daude ematen 0 voltio. Ez da, orduan egoera hau izango zen. Ia ikusi izagun orain galdera zein den. Guazen gurutza. Begia. Fabrikazioa eta apurtu dira, orduan egoera hori da. Zein datu digital emango du irteeran sarrerako tensioa 3 voltiokoa bada eta referentzia, bale, orduen orain. Egoera dudako, flash memoria honetan, flash bihurgailu honetan, orain VH hemen. Ailegatzen zaigu 3 voltiokoa, eta hau, konparadore guzti hauek daude konparatzen. 3 voltio, maila guzti hauekin, hau da, guzti hauek, 181 hauek eman behar dute konparazioan 0, zeren 5 voltio daukate denak, eta 5 voltio horiek dira 3 baino altu hauek, eta azpiko 75ak eman behar dute bat denak, zeren daude konparatzen, konparadore guzti hauek, 3 voltio 0ekin. Beraz, 75 hauek eman behar dute bat. Beraz, berdina gertatuko zen 3 voltiokin, edo 2 voltiokin, edo 1 voltiokin, hau da, 0 eta 5 arteko edo zein tensioarekin, irtera berdina izan behar dugu. Eta hemen izan behar ditugu 75 bat, beraz, irtera digitalak izan behar ditu 75 bat, eta 75 zortzi bit erabilita, da hause, bat, bost, 0, bat, eta 2, 0. Beraz, balio digital hau emango zuen akatsau baldin badaukagu, ez bakarrik 3 voltioentzat, baizik eta edozein voltioentzat, voltio bat, 0,5 voltioentzat, zeren bagabitza konparatzen 0ekin, eta 5 voltioekin, maksimoarekin. Beraz, hau finkatuta gelditu behar zaigu errorea edo akatsau baldin badaukagu.